Epa gaixo, iritsi geha, 12. astea, ja gutxinaka, 18. astea iristen egea, eta geho eta gutxi jogatzen zaigu gure aurrenengo triatloia iteko. Gehiak luzatu gabe, beti luzatuten naizela, zingo geha, aste honetan dakago, asteren aste arte, ostegun, ostiran, larumat eta igande, eta hau esek izango entramenduak. Astelena, igerik eta, hasiko gea 200 metro egite, baina banatuko deu 50 metro, bat intensiaden eta respirazion bilateral landuz, eta beste 25 metro ingo ditugu hankak landuz. Hori bukatzean ingo deu 2 bider 25 progresiboki lau intensiadea iritsi arte, eta tartian batetik bestea 40 segunduko atxeden hautziko deu. Hartuko ditugu pula eta palak, eta ingo deu 2 aldiz, lau bider 25, Z3 abiaduran edo intensiadian eta batetik beste 30 segunduko atxeden hautziko deu. Hori dana 2 aldiz ingo deu. Beste 2 aldiz ingo deu, 2 bider 100, bi intensiadian eta batetik bestea 20 segunduko atxeden hautziko deu. Eta beste 2 aldiz ingo deu 25 metro, Z3 abiadura edo intensiadian eta batetik bestea 30 segunduko atxeden hautziko deu. Hau dana bukatzean 3 minutuko atxeden egingo deu, eta atxeden horita gero aletak eta palak jantzi eta 600 metro ingo ditugu Z2 abiadura edo intensiadia. Bukatzeko 50 metro txalupa estiloa lasai eta ariketa osagarri bezala pesak jartzizkigu Hektorrek. Aste hartia, bizikleta eta korrika. Ingo ditugu 75 eta 80 minutu bitarteko entrenamendua, 85 eta 85 RPM edo kadentzian, baina ingo ditugu 15 minutu bi intensiadian, beste 15 minutu Z3 abiadura edo intensiadian, hemen kadentzia 60 eta 70 RPM bitartekoa izangoa. Eta bukatzeko ere bai sartuko izkio beste 10 minutu bi intensiadian, 85 eta 105 RPM edo kadentzian. Bizikletako entrenamendu bukatuta gero, zuzenian korriako entrenamenduakin hasiko gea, 7 minutu bi intensiadian, hori bukatuta gero 3 minutu 3 intensiadian, eta bukatzeko 5 minutu lasai trostan ingo ditugu. Osteguna igerik eta pul hartuko deu, 500 metro igerik ingo ditugu, bat intensiadian eta respirazion bilateral landuz. Pulakin jarraituko deu, palak hartuko ditugu eta ingo deu 20 bider 50. Hiru intensiadian eta batetik bestea 30 segunduko atxeden hautziko deu. Bukatzeko 50 metro txalupa estiloa ingo ditugu. Ostirala eta larumata hemen entrenamenduak berdinak izango ja. 120 minutu izango entrenamendua eta bat hiru intensia bitartien izan berko. Dakizuen bezala malkartsua izan berdu eta 85 eta 85 RPM edo kadentzian. Igandia, korrika, 5 minutu bat intensiadian, beste 5 minutu bi intensiadian, gero ingo ditugu 5 minutuko lau serie hiru intensiadian, batetik bestea 2 minutu 0 intensiadian ingo ditugu rekuperatzeko. Hori bukatzean pliometria ariketak ingo ditugu eta bukatzeko 5 minutu 0 intensiadian. Ikuste zuen bezala 12. astia gogorro da, ja zidea beste nivel baten eoten, baina bueno, hau da triatloia eta ez dago beste ikan, animo da nahi!